Begira, ez dakit hankak ikusi dituzuen. Osa, benetan eskago da, baina nik hau... Normalan arategietan ikusi izan ditut, ez ditut inoiz erosi. Baina naiz ausartu erostea. Oso gozoak. Claro, guretzat oso gozoak egongo dira, baina guretzat nahiko... Komplikatu, ez? Ez, baina da, argidura bat duz, ikustezu benetan txerriaren hanka dela, ez? Orduan, Bai. benetan... Zapaldu guztia, ez? Bai, niri Baina, astoratu bueno, egiten. ondo garbi baina, daude, bueno, ondo garbi daude eta Bai, oso bai. onak egongo dira ziur nago, horretaz. Bizkaitak saltxarako behar duguna da, Txorizero piperra. txorizero piperra, tipula, Tipula. eta botatzen diozuzuk Laginilla bat. Eta botatzen dugu Pedro Ximenez pizka bat. Ximenez pizka bat, zergatik kan Kontrapuntua mikatzeria kentzeko delako, hori ezta? da. Mikatzen du pizka bat eta bueno. Vale, oso ondo. Gero beste osagaiak dauzkagu txerriankak, baratxuria, Panceta. bai, gero hau daukagu, Eta... hau dietarako Hori da. aproposa. Zuri dieta gustatzen zaizu egitea? Bai, asko. Ez ikusten nola dagoen, ala. Nik batzutan egin behar izan iten dut, baina bueno. Bai. Hasiko gara, Saltxa egiten. bai, saltza egiten. Hau lehortu dago, lehorra dago, orduan. Zergaiti heltzen zaio txorizero piperra? Ba, bueno, txorizo egiten dela berarekin. Bizkaian, ez da erabiltzen pimenton. Osea, Txorizo honekin egiten da. hori da. Baina bueno, hau da... Txerriaren okela, baratxuria, gatsa, eta hau. Guk ere bai egiten dugu. Hau informazio txorizoa. egokia da, apuntatzeko denontzat, eta hau gero da piper bat lehortu da, horrek ez dauka txekin maiorik, hau berez da lehorra dagoen piper Lehorra bat, da. Guk ere Etxean bai ikusi- jatetxean egiten ikusi dugu ezazuen. lukenka. Eta txorizo egiten dugu. Bai, zuek etxan, Bai, osea, matanza barkatu egiten dugu. bai, Bai. dena egiten duzue? Bai, morcilla, txorizo guztia. Bai. Pancetak eta, bueno, orain ez, baina bere garaian bai. Bat botako dugu, bi, Guztia botako ditugu. guztiak, oso ondo. Eta baita ere, piper pikante bat. Hor Oso utziko ondo. dugu, hidratatu egin behar da. 15 minutu horrela jarriko ditugu. 15 minutu. Eta bueno, ba hemen Eta jarriko orain dugu gura. tipula. Hori nura, egosi behar dugu hankak. Hankak egosten jarriko ditugu. Hori da. Eta gero, honi ez diogu beste zer botako? Tipula, oraingoz oraindik ez? oraindik ez. Oso ondo. Hau jarriko dugu martxan. Begira hankak nolakoa dian, benetan, Hau ikustea. Zuriak. Hemen jarri behar ditu. Atza zatituta daude, bi zatitan daude. Bat, bi, Jarri bi. bi ez? Oso ongi. Eta oso handia... Bueno, hau kartilagoa da berez, ez? Belarriaren antzekoa, ez? Bai, Dena jarriko ditu ez? Birekin. birekin. Orain ur gehiago hartu hemen, mesedez. Ongi da, hementxe. Jarriko diogu tipula bat. Madrilen dago ohitura, ez? Horrelako txerriaren hanka jateko Madrilen ohitura asko dago, Ez asko ez. Ez? Madrilen ez dago ohitura asko? Nik dakidanik, Ai, ba, nik uste gaizki apuntatu dut hemen. Ez, eltze Madrilarrean asko erabiltzen dutela. Cocido madrileñoan, hori bai, barkatu. Nahastu egin naiz. Madrilen baino... horrela eginak... Ez, horrela ez. Bizkaian, Bizkaian egiten dira, ezta? Zenaria, purrua... Eta utziko dugu... Ba, gutxo bat, eta erri... Bi ordu oso. Gatz botako dugu. Gatz pitxin bat. Oso ondo. Eta, bueno, orain, tipula egingo dugu saltsa egiteko. Vale. Olioa. Eta baratxuria noiz? Orain. Baratxurirako... Zuritu nahi baduzu. Bai, baratxurirako... Txiala papon, pankan. Tramankulu berria. Hementsa daukagu azteko tramankulua. Begira ezazu ez zer da. Magia, egingo dugu hemen mago batek bezala ikusi ez zer da hau. Plastiko zati bat besterik ez da. Zigertatuko da. Ba begira. Baratxuri hau hemen sartze barin badut. Eta horrela egiten badut. Eta magia. Magia! Baratxuria azali gabe. Jode. Begira ez zeinen diseinu ederra. Eta simplea benetan, Baratxuriak azali gabe usteko. Hau utziko dut hemen, Azteko gure tramankulua. Nahizue berriro egitea. Etxean gustatu zaizue. Nahizue ikustea nola egiten den. Sartu. Pasatu egin naiz. Buskatu egin. Energia zurekin hau. Bueno. Azteko tramankulu ederra. Patzen jarraitze da, barkatu, Horrela. Ez aidazu, Aitor.
Hor jarri ezu saltxarako hau tipula, ezta? potxatu egin behar da. Denbora asko, bai, Potxatzen utzi behar da, zenba demora. 50 minutu horrela, egon behar da. Oso ondo, eta gero, Eta, bueno, hau segituko dugu. Eta orain sarituko ditugu, txorizoa eta panceta. hementxe gure dieta, ez? Bai, dieta mediterranea. Eta beraz, txerriarekin egiten duzu lana, ez du jatetxea. Bai. Ni behin ikusi nuen txerri bat hiltzen, eta, benetan, txikitan gaina ikusi nuen, eta, izugarrizko impresioa gintzian, Bai. Bueno, orain bai nola pizkan naztuta. Hori nun botako duzu, hemen? Hori gero egingo dugu. Hori gerorako da. Bai. Oso ondo. Ze kolore hartzen du txerriak? Zuria. Txuria. Bai, zuria da eta zuria da. Ez dut inoiz txerririk jan. Bueno, Txerriankak? txerriankak ez dut inoiz jan. Ba, bueno, gero izango bideazu. Bai, zu ezagututa, ja, badakit guztauko zaidala, Oso ondo ditu. Eta pare bat emango diogo honi. Bai. Tipulak soilik izugarrizko usainola botatzen du, Tipula da gauza bat, ainona. Bai. Tipula egina dago. Bai. Eta hori lagundu egingo Ia ze kolore duen. Bai, ederra. Gozokia egin da. Eta hori motako diogu, Pedro Ximenez. Pedro! Pedro famatua. Eta horrik emango dio, zapore... Gozo pixka bat. Gozo pixka bat eta kontrastatuko du Hori da. horren zaporearekin, ez? Egin motako diogu orain txorizeroak. Txorizeroaren zaporearekin. Hau da, saltxa bizkaitarra, ezta? Bai. Deitze zaio. Eta saltxa erabili dezakezue etxean, hori irakurri dut behintzat, beste errezeta askorekin. Adibidez, erabiltzen da gabonetan edo jaten duzuen karakolekin, ez? Bai. Eta baita bakailoarekin ere. Bakailoarekin, eta bueno, gauza askorekin. Bueno, da gaur ikasten ari da, saltxa bizkaitarra nola egiten da. Jarriko dugu pizka bat bere kaldua. Ona izango da, ez da? Salda hori. Ona dauden. Salda hori ona izango da. Bai, zaporea. Oso ondo. Eta hau pure gailutik pasako dugu. Bai, txaro pizka bat, emango diogu... Hautziko diogu beste 10 minutu, 10 minutu. Ikon zua. Ioko dugu zua. Eta usaina dago ja. Bai. Oso fina da usaina. Bai. Hola, etorren egingo duguna... Batetik daukagu saltxa bizkaitarra eta bestetik dauzkagu hemen hankak, ez? Txerri hankak. Horren, aterako ditugu... Txerri hankak. Bestela, bero gongo dira. Eta zurrak kenduko ditugu. Horrela. Vale. Hemen jarriko ditugu, osteko. Pizka bat. Hemen dauzkagu eskularru batzuk. Bai. Udon hau ingo dugu ez du gabetu, ezta? Bai. Horren egitxuin pizka bat egingo dugu lehenago chorizo fresquito eta panceta. Zua gogor jarriko dugu. Olio tanta pizkat. Ze aiza egiten markatu, nire mentxe eskularru egin. Frigitu panceta. Bai. Gure dieta arantzako, ez, egokia den... Dieta mediterranea egiteko. Zein da, jakia grasa gehien daukara, baina zurik gehien atxegitza izuna? Jakia. Panceta. Etxeko panceta, Etxekoa. Aitor, mediterranear dieta. Gozo, Con fundamento, Nago bai dela ona. Bai. Eta bueno, kenduko dituko zurrak. Ezurrak entzeko zegin behar da. Ui ba, ala! Oso gelatinosa dira. Bai, beretan, Baina hau gelatina hutsa da. Orduan, mira, hau handia dela, jarri hemen, Eta jarri. Egin dugu zuz bat, eta gero zur, bale? Bai, a ber, erakutsi dazu. Eta mendik zurrak ditu. Hartuko dituzu zurrak, horrela. Tatuarekin, hau, ikutzen, gogorra dagoena ezurra da. Nabaritzen zu ezurra dela, ez? Eta gero grasa edo bereiztu behar dugu, ez? Ez dauka grasa. Bakarrik... Ez, hau gelatina guztia da. Adena gelatina. Hemen loditzen dena hori da. Baina hau ez da... Hau beste dita mediterranear dieta. Ez, hombre, hau ez da kolesterol eta hori. Ez dauka, ez?
Hau, gero hori bai. Bueno, kenduko digurla, hola nutxi. Eta venga, egin guzti horiek. Vale. Denak ingo izkizut? Bai. Ezurra kendu, beste ezurra kendu. Bueno, egingo duguna baita ere, bai. Gero zatituko ditugu. Zatitu ingo dituzu? Hasi zu zatitzen, zenik hemen badut lana. Hartuko ditugu. Eta pizkanaka zatitu. Bueno, ezurrak badaude, beraren kulpa da, Bai, eske, ez dakit nik ondo... Bai, nik uste... Gero enpasteak apurtuko ditugu, bai zer. A ver, kontuz? Bai, hola, pizka bat. Vale, ezurra hauek endu. Nor esango zidan eri duela 3 hilabete, arituko nitzala egunen batean horrelako plater bat egiten, Benetan, Bai, hogan hori nahiko da, nik uste azkenengo ezurra dela hau. Vale. Kenduko diogu, hau jakin da, kenduko diogu pizka bat sobratzen den olioa. Bai, gero olioa edangoen nik, hola. Hori da kolesterol daukana. Bai, hau da, benetan bomba bat, Beraz? Bai, hori zakarrontzira. Bum! Zakarrontzira botako dugu bomba. Da, bueno, hau badago ja. Bai. Eta egingo duguna, saltza pasatzea da. Kendu eskularroak. Bai, eskularroak kenduko ditugu. Eta orduan, bizkaitar saltza hori egiten duzu pure gailutik pasa. Bai. Dana zikitu. Lagundu jazu. Ze hori botatzen eta... Eta gero adibidez, hemengo piperraren azala eta... Geratuko dagoian. Geratzen dagoian. Bai. Dena botatzen duzu? Dena. Oibo. Bueno, bauka lana. Egingo duzu... Bai, bene. Egingo duzu brazo. Egingo ditut eskuak hemen eskuko bolak. Bai. Besoko bolak barkatu. Bueno, sondo. Hori da. Energiarekin eman behar duzu hor. Haindik azkarrago bai? Bai, potentziarekin. Bestela... Hola. Bizkaitar saltza izu. Hemen jarriko dugu orain... Eta gero, saltza hauek kongelatu itzakizu, izoztu itzazkendu, bai. Jarriko dugu hemen... Bai, izozteari ideia, ezta? Bai. Azkenean saltza hau etxean bali badaukazu, gero erabili ezakezu edo zein, beste bakailagoarekin, komentatu ditugun... Hombre, arraina egiteko bada, erdioko botako panzeta eta hori. Hori bai. Hau karakola egiteko, bai. Egiteko urdea espiriko eta hori. Baina, arrainarentzat ez zaio. Arrainarentzat eta aragiarentzat. Bai, txorizo arrainarekin ikatzeta askotan ikusi. Hartu irina bota diozu saltzari, pixka baldo ditzeko. Da, hemen egingo duguna. Zer egingo dugu, bizkaitar saltza. Bizkaitar saltza jarri, hanketan. Jarriko dugu. Hau antena nastu egitezu. Hori da. Zua emango diogu. Ogara hona ezu jasotzea ja? Txatzen pizka bat. Ja, nola eskatzen duen. Hemen zapore hartuko du, dena nastu egiko da, ezta? Chorizo, panceta, bai guztia. Gero pikantea jarri alda, hori gustora. Ze pikante bota? Tabasko pizka bat jarri alda. Guk jarri dugu gindila bat, baina, batzutan ez dugu asko potente hartu, eta Tabaskoa botatzen dugu. Bagizu, Tabaskoa daukala frasko bat nahiko kuriosoa, da Tabaskoa sortu zuenak erabiltzen zuelako kolonianen fraskoa. Hori irakurri nuen interneten. Baren egon bardako egosten, 6 minutu. Oso ondo? Eta gero ja platera jarri. Abegira ja, badijo. Hau ja, egina dago, ez da, Aitor? Bai, dago ja. Plateren jarriko dugu ja. Oso ongi. Hau eta presentazio modernorik eta ez era tradizionala da. Eta, hemen erdian jartzen dugu. Tradizionala, baina oso ona, Begira zeitxura, Benetan, generoso zan bergara pizka bat. Kuriositatea daukat, hau probatzeko. Zaporea. Bai. Zuk ez ezu nahi? Bai. Kontuz ez erre. Mantekila ematen da. Gelatina. Benetan, oso kuriosoa.